Kooperatibismoaren historian badaude gertakari bitxiak ere. Hala, Ameriketako Estatu Batuak gaur egun ezagunagoak dira kapitalismoaren sorleku izateagatik, baina kooperatibismoa mugimendu eraldatzailea izan da han. Lehenengo aseguru kooperatiba nazioaren fundatzaile Benjamin Franklinek sortu zuen. Askoz beranduago, 1962 eta 1966 artean, Estatu Batuetako hegoaldean, hiritartasun eskolak izeneko kooperatiba batzuek afroamerikarrei bozkatu ahal izateko egin behar zutena irakatsi zieten. Ondorioz, milioika beltzek lehenengo aldiz boza eman zuten. Gaur egun, Estatu Batuetan badaude kooperatiba asko ere, naiz eta haien mugetatik kanpo ez diren beste enpresa mota batzuk bezain ezagunak. Land O'Lakes, Ocean Spray edo Whole Foods dira adibide batzuk.